Bueno, eta gaurkoan Mikel Sobrinokin egongo gara, Erdiz Bizirik plataformako kidearekin, eta berak agertuko digu momentu honetan nola dagoen egoera, bai Erdiz Biziriken inguruan manifestazio bat, Iruñan egin beharra da, baina honen harira baita ere galdera batzuk bideratu nahi dizkiogu. Bueno, arratsaldeon, Mikel. Berdin, Joseba. Eguralde polita dugu. Elantea. Itze freskoa, Itze freskoa. Dena den, badiuri horrelako euski derra izanik ere, Erdiz Bizirik badituela laino batzuk edo aurrikusten direla lainoak. Kontatu diguzu pixkoat, batez ere, parlamentuan egon zineten, bertatik zer ikusi zenuten, zer erabaki hartu duzu handik? Impresio txarra. Alde batetik gustora gelditu ginen, gure ustez guk emandako azalpena, eta Jonek emandako azalpena, beranek azari zenta eta lehenbizko personan parlamentari solastuz, nik uste esposaketa arrasa hona intzuela zein den benetako gaia erditzen inguruen, ez? Azkenean, aigara bastandarren komunal bat, hartzen dakute, kentzen dakute eta ematen diote multinazional batei. Eta hortek bizi diren nekazariek uzten duzte. Horren hori lehenengo personan Jonek parlamentariai kontatzea, niri sorik bete zaten haunitz, ez? Eta Jonekineko esposaketa eta gero, ingintien 3 galdera zuzen, erantzun errexekoak, gehiena ziren bai edo ez, eta gero esplikazioa. Eta banan hasi ziren talde parlamentario guztiek erantzuten, eta azkenekoa zen EH Bildu eta errantzien. Konturetu zate, inorek ez duzuela erantzun 3 galderetako garanoi. Ez zuen inorek 3 galderak ingintion 3 galderei erantzun. EH Bilduk haungi aprobetxatu zuen hoi bertzei aurpegiratzeko eta orden horrekin gelditu ginen, ez? Baginak igun, erranazakuten, bizket presatu ginen bilera eta hola, eta horren nahi ginen beragotik aitu gai honen inguruen gauzek garbi. Eta beti erten da, ez, politikoek nahasten tuztela, aradunet, pinpanpon, eta hoi izan zen realidadia. Etzakuten galdera bat bera ere erantzun. Eta gainera, atakatu zakuten. Erran ez ginuela herritarren hitza errespetatu, ziren interbentzio batzuk benetan lotxamangarrek. Hor daude, nahi bauzue kusten aldire, eta gainera errantzakuten Magnak asti hortan berak, Magnak beldur pixket badu, porque aide jokatzen parlamentari guztiei bilizien informazio, Magnak eskuten duen informazioa, eta bai UPNek eta bai PSOek Magnak maneko informazioa erabilizuten guri botatzeko aurpegire, eta Magnak bilitako informazioi irakurri daiteke moduz berdinetan, ez erranez, ez pentsa Erdiz horren bertzenek azarik ibiltzen dutela, eta ez dela hain garrantzitsu, eta segun nondik hartze izun, Nafarroako bost behietaik bat Erdiztik mendien dautzea, Erdiztik pasten da, eta horren sensazioa izan zen lehenago ere egonak ginen, eta ni berriz ere sensazio txarrakin. Paripe pixke bat, aragaten zara, egon dire, solastu dire, afektatuekin, baina erantzunik batre. Hortaz kusten dugu gure lana kanpoan dagola, herritarrei gauzek espliketu, herritarrak jakin dezaten zer den, eta herritarrak bultzetu unen kontra egitera, ez? Hau kriston astokerie da, eta ohartarazi behar dugu jendeai eta egin behar dugu indarra hau gelditzeko. Beraz, taldi politikoen aldetik ikusten duzu, batez ere, erran daiteke, aipatu duzu PN eta PSOek, Magnan alde, momentu honetan, hor, mehategi egitekoaren alde daudela. Bai, dudik gabe, gainera hartute beharrezkoa dela Nafarroantzako, beharrezkoa dela Esteribarrendako, horko lanpostuek,
betiko gauz hoiekin, eta ez dute kontuten hartzen, hemen ere nekazarien lanpostuek, nekazarietaz baztanek baduen sare guzie, tailerra, komertzioak, hemen bizigara batzuk bertzeteak, eta orden holako zerrikito bat erekitzen badugu eta baztango nekazaritza kolokan patzen balime da, baztango bizimodu guzie epatzen da. Turismotik hasit, baztan, zauntzen dugun baztan, nekazariei esker dago hain polita, hain berde, hain, bueno, duen izen honoi, nekazaritzakin lotu da. Hoi eusten balime dugu, baztango oreka desorekatzen alda, eta ez dakik guzti etorkizun dugun. Eta orai konturetzen ari gara, eta parlamentoan bera, haidela behin eta berriz erten Nafarroa ekologikoan bihurtu behar dela. Erdiz dugu ekologikoan dagoen bazkategi bakarra Nafarroan. Eta ez diot zai inporta hori kenduta bai. Iritsiko gara hemendik 5 urtetara Nafarroako 25% ekologikoan produzitzen. Ahotik eskapatzen zaizkien gauze dire. Europa itxaropena da? Azken itxaropena. Nik beldurra handi ematen data, erten dakutenez Europak bai edo bai geldituko du. Aurrekoan Silvetiko kasuen, dela gure kasu bera, Espainiako ziteiak gelditu zuen. Beldurra handiena ematen daku, Nafar gobernuek baimentzia, obrak hastea, eta gero, Espainiak, ez eta aldela bi urtetara, edo Europak igual 5 urtetara debekatu, eta 5 urte horietan ja makinek sartzea eta guzti ondatzea, ez? Orden, esperantza hori, dakitenek gertan dakute, hau Europak ezin duela onartu, baino beldurre da hori gertatzen aldela, ez? Orden, nahi dugu biletu forma bat, Nafar gobernuek, hemen ez da deus hasiko, arrazoina ematen bazaio enpresai, enpresak du arrazoina, eta indezala. Baino ez palime du arrazoinik, ez jozule utzi posakaso, eta orden, ez dakute hori ezinezkoa dela, porque batuzte permisak lortuz gero eskubideatuztela, baina gu saiatuko gara hori borrokatzen eta hori adierazten, ez? Eta hori erranta ere, gobernuek uzten badie hasten eta gero arrazoiak entzen badie, norringo da horren erantzule. Nik PSOEko parlamentariei han solasten zen, zautuko bat zuen, nago seguru ez duela zautzen, ez da hoi, eta solasten da hoi, eta sinesten du bero berreskuratuko duela. Badaki gudenek hoi ezin dela berreskuratu, hoi ez dela berdin gelditu bar, hoi martxan patzen balime da, bere ikertu dute hazienda gorrere egoten aldela, eta bazka gehiago lortuko dutela saio aldera ganez, eta saio aldean dauden oraiko haziendak non egoin dire. Eta hoi ez du inore sinetxiko, boladurak bai diren biztertean hazienda horre goinde. Orden, solasten dire sobera jakin gabe eta aitzinetik dute erabakiek hartuek eta beren harremanengatik edo beren historiengatik erabaki dute eta nik uste tribunaletara llegatu arte benpin zail daukegule. Lobiak erraten dute, Europan ere indarra izaten dutela, ikusi dugunez Nafarroan mintzat izan dute, ez? Nola baiteko erraten alda beren aldera, eraman dutela bizkoat erabakia, ez? Bai, hor kusten da, justo PSOEk hartu dura indarra hau bultzatzen, pesismo duen tratatzeko bi agerraldi intuzte parlamentuen PSOEkoak, eta justo PSOEren solasten dena, bera, nola da, Cementos Porlaneko enkargatu ezen, mundu hortaik harremana badu Magnakin, eta orai atratzen dira Orpeia, enkargatu ditzetetik orai dago parlamentari. Bueno, Ruierrek kriston inderra du, haidire erosten tekniko berenak, beren alde patuz, argazkilari, dena baute poteria, eta horren kontraitia, bastandar batzun artean arrastaila da. Baina, guk esperantza handia badugu Silvetik lortu zuelakoz hau gelditzea, eta guk usten dugu, eta berez hala da, Silveti eta erdiz eremu babestu berdinean daude, eta ez luke zertaz batek lortu dena bertzeak ez lortzea. Badakigu urtiak batuztela hau prestatzen, sosa haunitza direla gastatzen, eta saiatuko direla handiko hemendik.
baino justizian sinistu harko dugu, porque nik uste ez dugule bertze heldulekuik, baino arrisku hor dago. Beraz, erran daiteke, hortaz erraten nuen, eguzki eder honetan lainoak ere izan badaudela, ez da? Bai, eta iten bada, han hasten direlaik zilotzen eta han atrako den errautsekin, izintugu egun haunitz, izintugu hemen laino beltzekin, baino handik heldu den. Orduen, nik errain nion jendiai, alduen guzti egiteko, hau salatzeko eta erakusteko, hau astokeri bedela, eta hobetugule olako egun eguzkitsuek egun lainotu baino eta errautzez betetako egunek baino, eta iten aldugun pitetoi zerbait dela eta beti zein dela. Uzten badugu okinderra hundia bauteztu deusitekoik, orduen seguro ingo dutela, baino hor konstante balime gara eta batugun aukeretan salatzen balime dugu eta erakusten bada standar gehienak unen kontra gaudela, beti zein dugu aukera gehiago. Eta momentu honetan, ze bide hartu behar du plataformak, ze honen aurrean? Gu beti salatzeana, salaketana eta erakustiana ze balio den horrek eta ezin garela eskuek bilduek egon, ez? Orduen urrengo egune batu dugun eola da Iruñan manifa bat, hemen manifa ongi atrazen, eta bueno, jendea motibetua dago Iruñen ere indar erakustaldi tipi betiteko. Ez pentsatuz animeleko manifestazioan bat izan bar dela, Nafarro osoko jendea erruzgan bar dela, baina bueno, bastandarra gaten bagara eta bueno, orain dugu lanketa polit bet egon gara 25 herri diferentetan hitzaldiek maten eta jendea irakusten eta jendeakin solasten. Naiz eta jendea unitzez hurbildu biroetara, hurbildu den jendea gogotsu jakiteko nahiakin eta gero bere borondatia erakutsi daku, bakotxa bere inguruen saiatuko dela jendeare gaten eta bueno, manifestazio polit betekin, gainera parlamentoa itzinen akitzen dela eta nik uste dut politi zein dela erakusteko, bueno, hemen gaudela, ez garela mendialdeko han galdu edautzin batzuk, eta Iruñera gateko gure horiek indarra badugule eta erakutsiko dugule, hor gaudela. Eta bueno, gure gainetik pastu nahi balime dute ere, bueno. Arrazoiak, batez ere aipatzen zenuen ekologio aldeatik, natur gune aldetik, olako arrazoiak, bueno, gaur egun erran daiteke pil-pilean daudela, denak erabiltzen dituzte. Bueno, nola hartzen aldu indar kontra esan horrek, alde batetik erran hau egin behar dugu edo hau behar da egin, eta beste aldetik jaia erten alda momentu berean. Oide ulertezin dena, ez? Osea, bere ekologikoakin, natura, gune babestuak, ekonomia zirkularra, non bada adibide hobekoik ekonomia zirkularra bastanen baino Nafarroakin bardu, eta dagona patu barrote arriskuen, mamardiote manbaldi bet, orden hor gelditzen zain deri, hauni solastu, baino gero benetan arazunekin nahi dute behiretu bertzaldera eta gero saltzen datzute magnesita arras beharrezkoa dela gaur egungo geopolitikan, baina berdin, hemengoa gaten da gehiena Hego Ameriketara, orden ez da hemen erabiltzen, eta gaten da Hego Ameriketako, Hego Ameriketara, hango lur pobriak ongarritzeko, gero handik hartzeko belarrak hemengo behiak jateko, orden, bihurtu da mundu hau arras eroa. Eta gero gada bertze gaibet, arras potoloa, da, ez dakutela utzi bastandarrei proiektuan alde edo kontra gauden artera. Hiru saiakera izan dire bastanen, eta hiruek moztutuzte, azkena, alkateak Guardia Zibilen gana ganez, alkate bat ospitalian zagona, arat gan, erakustera, papera, eranez, iten baduzu, sartuko zara arazo penaletan, arras larri duritzen zait, ez? Horitaz, zerbait solastu zineten parlamentuan, errantzuten zerbait horren inguruan? Bai, gainera hartzen zakuten ez ginela utzi magnakoei beren hitzaldiek ematen, eta zen ez, guk nahi ginuen hitzaldiek, magna eta gu herritarrak aitzinean, eta gero bozka bat. Eta ez magnak bere enpresak bakarrik nahi duen bezala kontatu, eta denak xilduta partizipazioa izan da, eta ez, eta horren
gainera, Isabel Olabek, bastandar batek, erdantzakon, guk ez ginuela utzi bastandarrak informatzen, eta nik erteren, eta ze soluzio ematen dakuzu, guk nahi dugu gintza ze legal, baina saiatu gara legaliten, zuek ilegalizatutu zue gauz guziek, eta mantzazu soluzio bat, guk nahi dugu, geroa bai ere solastu zen, bai, behar da solastu, noiz hasten gara solasian. Orden, alde hortaik, politikoen aldetik eta parlamentuen aldetik anginoen kriston desoluzioa. Orden, gure ustez gilitzen zaikune da, herritarra mugitu, kontzientzia sortu, kus dezaten zein den realitatea. Eta, oin. Beraz, itxaropena bada oraindik. Dudik gabe. Hoi izan behar dugu beti, eta zukarren duzu lehenago Europa, nik uste azkena den Europa, baina baliteke Europara gana itzinean, hau lortzea. Baina lortzeko modu bakarra da txirriki, polliki, gauzek erakutsi, aliantzak lotu, jendea animetu, eta adierazi zer den hau. Azkenean dela, gure lurrek, denen lurrek, gure aitzineko guziek zaindutuzten bazkaleku oberena, hartu eta Paristik gobernatzen duten lau gerifante soses estaliek hoiei man lanpostu betzungatik. Ez, hau kuento txino bat da. Beraz, legalki ikusten duzue zirrikitori badagoela, edo ez da ere, o zaila ikusten duzue? Bai, legalki erten dakute, bai abokatuek eta Red Natura 2000an aldudezek barnean egonta, zekan parte bat ukitzea, zek guzi ukitzea da. Eta legiak erten omen du ezin dela. Eta horren bere ekerte dute baiet, eta horren bere abokatuek saiatuko dire. Eta horren ekerte dute, hemen igual lortuko tuztela, baino Espainian ez duketela lortu beharko, eta seguro Europan ez duela lortuko. Baina gero tarte hortan zepasten den horren baten dako beldurra. Baina, sinetxi behar dugu, Nafarroan berean ere, abokatu betek, juez batek erten alduela, zilbetiko precedentia hor egonta. Beraz, momentu honetan borroka hostan dago, gogorra da, ez? Bai, eta da luzia, eta hau gainde honiken urte batzuk, eta orden, iduridu bi erreldu direla, ez, hau behar da luzera, eta behar dugu denek polliki, aitzinetin, pausuek neurtu, eta konfiantza izen denen artean lortzen aldugu. Mobilizazioa handiak izan ziren, pasatu dira baita ere urte batzuk, erran daiteke horretaz. Orduan garaipenaren ilusioa nolabait ere batzuk hartu zuten, baina zuk ez zuena, ez? Itzultzen da. Bai, hoi lehenbizitik baginak egun hor sosauniz badute jokoen batzuk, eta onura, hoi bastandarrena da, eta benetan ni sinesten dut malesita horrek balio dela, baina ez da zertaz izen behar multinazional baten dako. Hemendik 50 urtetara igual gehiago badu, eta hemen usteatzen alda bertze behar batzuk batu gule, baina ez dugutzi batzuk handezatela musutruk, eta orai okurritzen zaielako. Orden, nik uste dut borrokatu behar dugule guria dela, eta guk erabaki behar dugule. Eta ezin dakutela agua tapatu eta gainetik pastu. Eta horren, hoi saiatzen badire, gu atrabarko dugu bazterretaik, eta erakutsi guk dugule eskubidea, eta borrokatu behar dugule azkeneko. Aipatzen nuen mobilizazioa, batez ere harira erranez, momentu honetan nola ikusten duzu bastandarrak izartea. Baita ere, sensibilizatua gai honekin, pixkoa ja ahaztua, nekatua... Ez, gauze luze baite, pentsa, dola 22 urte hasi zen afera, gero dola 17 urte hasi ginen jarriz bizirik, eta izentugu altibajoak, eta hori tokatzen zaiku, 15 egun hemendik manifara, hau mugitu behar izatea, eta jendia gerakutsi behar izatea, benetan merexi duela Iruñera gatia, merexi duela adieraztea, hoi guria dela eta zaindu behar dugule, eta guk ingo dugu aldugun guzie jendia, bada denetik, bada bulkaldi txiki betekin mugitzen dena, eta bertze batzui behar duzu kasi tiretu, ez? Baina nik uste orai arte beti funtzionatzen dutela, eta neste azken momentuen beti beldurrez, eta nik uste orai arte denak pastutugun ongi, eta hau ere ongi atrako dela. Eta azken mezua zein izango litzateke, ikusten entzulentzat.
Jendea animetu. Alduenak Iruñeragan, inezala esforzo txikioi, autobusek bateko tugu herri guztietaik, kotxe gutiago gateko eta gutiago kutsetzeko eta historio. Baina, bueno, ezin duenak Iruñeragan ere, bere inguruen zabaltzen. Kanpoan batuen zaunei kontatu zer den, zer nahi dakutenin, zein dakuten, nola xilazi gaituzten hiru aldiz, eta multinazional baten esku uzten dutela gure bazkatokio berena. Eta oide, denek gai honen inguruen aldugun pitxeto egiten badugu, erresago izin dugu hau gelditzea. Mil esker, Mikel, eta bezala arte. Eskertu egin.